Esan den bezala, bueno, batez ere nik ikerketetan landu dituan gaiak izan dira pixka bat, bueno, emakume presoen errealitatea eta kartzela sistema bera nolabait ikuspegi feminista batetik. Orduan, lan horietan nolabait beti nire abia puntua izan da ulertzea kartzela sistema sexista, androzentrikoa eta diskriminatzailea dela emakume presoentzat, nire aurretik beste ikerlari feminista askok ere badirazitako moduan eta aztertutako moduan. Orduan, nire abia puntua ere beti izan da nolabait ulertzea kartzela sistema behar den bezala aztertu nahi badugu beharrezkoa dela genero ikuspegia edukitzea edo beharrezkoa dela ikuspegi feminista bat edukitzea. Nolabait presondegietan benetan gertatzen dena sakontasunez ulertu eta interpretatu nahi badugu edo presoen realitatea zein den ondo ulertu nahi badugu eta bereziki emakume presoena beharrezkoa da nolabait beti generoa presente egotea edo bueno, gure ikerketetan erdigunean egotea. Eta bueno, horretan saiatu naiz nolabait. Laburra esan da, pixka simplifikatuz, esan dezakeguna da, edo esaten duguna kartzela sistema androzentrikoa dela, esan nahi duguna da, badela sistema bat nolabait, gizonek diseinatu dutena, prestatu dutena, beste gizon batzuentzat. Orduan beti, erdigunean nolabait kokatuta daudenak gizonak dira, ez, beraiek dira zentro hartzen dutenak, espetxe sisteman, edo beraiek dira nolabait ardatza. Kartzela sistemaren izaera androzentriko horrek, azken batean sortzen ditu ondorio batzuk emakumeentzat nahiko negatiboak direnak, eta saiatuko naiz pixka bat horiek aletzen. Maia ezberdinetan gertatzen dira nolabait ondorio negatibo horiek, eta nabarmenduko ditut lehenik eta behin maia soziala edo, bigarrenik maia pertsonala, eta azkenik espetxaldiko baldintzekin lotutako maia. Maia sozialari dagokionez, kontutan hartu behar daukagu, askotan emakume presoek bizi dutela gizarte gaitzespen handiagoa. Edo askotan jendarteak nolabait okerrago ikusten duela emakume bat espetxean egotea, edo emakume batek legea uste bat egitea, edo egitea nolabait kode penalak zigortutako zerbait. Beraz badirudi nolabait, gertatutako horretan emakume bat izatea nolabait autorea, gertakaria bera larriagotzen duela, gure genero aurriritzien ondorioz. Esan dezakegu baitere nolabait emakumeen kasuan ez dela bakarrik zigortzen emakumeiek egin izanak kode penala zigortutako zerbait, zigortu egiten da baitere nolabait ez bete izan arau sozialak edo genero arauak edo genero mandatuak behar den bezala bete ez izana. Gure genero eredu tradizionalen arabera, suposatzen da emakumeak onak izan behar garela, esanekoak izan behar garela, txintxoak izan behar garela, ez dugula debekatutako ezer egin behar, ez dugula arriskutsua dena ezer egin behar, eta nolabait beti gure etxeetan egon behar garela, gure senideen ondoan, gure senideak zaintzen eta babesten. Eta, pixkate eredu tradizionaloien arabera, edo genero ideologia jakin batzuen arabera, badirudi zinezkoa dela emakume presoa izatea eta behar den bezalako emakume izatea edo emakume hon bat izatea. Beraz hor nolabait emakume presoak bilakatuko dira, jendartaren zati handi bat entzat nolabaiteko anti-emakumeak, emakume txarrak, ez azken batean. Eta zentzu horretan, estigma gogor bat, edo gizarte gaitzespen gogor bat jasango dute, eta ez bakarrik preso bezala, jasango dute emakume preso bezala. Horrek ditu berezitasunekin gure genero sistemaren baita. Maila pertsonalari dagokionez, kontutan hartu behar daukagu batez ere gure genero sozializazioa. Nola izan garen sozializatua gizarte honetan gizon edo emakume bezala. Eta hor azken batean ikusten duguna da emakume presoak, gainerako emakume gehienok bezala, barneratu dituztela genero eredu edo genero rol tradizionalak. Eta horrek askotan suposatzen du, beraien burua espetxe barruan ikusten dutenean, askotan izugarri sufritzen dutela, etxetik urrun egotegatik, senideengandik urrun egoteagatik. Eta nolabait, gaizki pasatzen dute, sentitzen dutelako familiarik alegin diotela, edo gutxi egin diotela, edo zama bat bilakatu direla familiarentzat, edo sufritzen dute, azken batean ezin direlako bertan egon, besteak zaintzen eta besteak babesten.
Orduan hor askotan, askok bueno, barrutasun sentimendu handia bizi dute edo lotxa handia sentitzen dute baita ere familiarekiko eta askok bueno, ba benetan sufritu egiten dute sentitzen dutelako alaba txarrak direla edo ama txarrak direla edo ama txarrak direla. Ez orduan hor baita ere ba maila emozionalan eta psikologikoan ere ba gertatzen dira ondorio batzuk ba larriak direnak. Espetxealdiko baldintzen mailari dagokionez kontutan hartu behar ditugu baita ere, ba, emakume hauek espetxeetan beraien egunerokotasunan aurkitzen dituzten ba genero diskriminazio guztiak. Esan bezala, kartzela sistema bedelako sistema bat, nolabait gizonentzat pentsatuta edo gizonei beti lehentasuna ematen diena. Orduan, bueno, nolabait diskriminazio, genero diskriminazio egin zerrenda oso luzea da, eta ez dugu denbora gehiegi, baina bueno, saiatuko nahi zentzat, barralitate nabarmenenak edo aipatzen. Orduan horra dibidez, kontutan hartu barra dukagu emakumentzat espetxe gutxiago daudela, eta horrakasteko jada suposatzen du orokorren gizonak baino urrutiago daudela beraien bizitokietatik. Orduan horrek arazoak ekartzen ditu, bai senideentzat, bueno, ba, bisitetan joan eba dute, bai beraientzat, irteten asteko aukera dutenean, eta orokorrean ekartzen du desorrotze bat handiagoa. Horrek baita ere, ba, suposatzen dien guztiarekin. Hirugarren gradua edo erregimen irekia egiteko aukera material gutxiago dituzte, horretarako prestatuta dauden espazio gutxiago daudelako. Orokorrean, moduluetan bizigarritasun baldintza aukerragoak dituzte, gizonek baino, ba, beti ere, nolabait modulo eskasenetan eta txikienetan daudelako, gizonei lehentasuna ematen zaielako. Espazio, jarduera eta lan askotan egoteko oztopoak aurkitzen dituzte. Askotan kartzelako zuzendaritzek dituztelako espazio berean elkartu nahi gizonak eta emakumeak, eta hori gertatzen denean, normalean beti ba emakumeak dira kanpoan gelditzen denak, ez gutxiago direlaren aitzakiarekin. Eskaintzen zaizkien jardueretan ere ikusten da, naiz eta pixkati azken urteetan aldaketa gertatu diren, baina bueno, ikusten da oraindik ere jarduera askok genero rol tradizionalak sustatzen dituztela, eta oraindik ere emakumeek askotan kartzela barruan egiten dutena izaten da ilapainketa, estetika, jostea eta antzeko jarduerak, eta batzuetan gizonei eskaintzen zaizkien aukeretako asko ez zaizkie beraiei eskaintzen. Presondegi askotan ere, gizonek baino lan aukera urriagoak dituzte, eta lan egiten dutenean ere, eta soldata bat kobratzen dutenean, espetxeko lan horietan, ba, ikusten da baita ere, beraien soldatak gizonenak baino txikiagoak direla. Nagusiki, emakumei eskaintzen zaizkien lanak, direlako okerren ordainduta daudenak. Beraz, horbait ere ikusten dugu, bakalean, ematen den dinamika bera ere errepikatzen dela kartzela barruan. Era berean, bueno, ikusten da, maizago eta zorrotzago zigortzen zaiela emakumeei eta proportzionalki gizonek baino disiplinazko espediente gehiago jasotzen dituztela. Eta ez dirudi hori denik portaera okerragoa dutelako, baizik eta ba, funtzionarioek ere, ba, beraien irizpide sexisten arabera, nolabait zorrotzago jokatzen dutelako emakumeekin. Eba dirudi, ba, zenbait transgresioen aurrean, pixkat permisibitate gehiago dagoela gizonekin, baina emakumeekin lehenago eta gogorago nolabait zigortzen direla. Beraien osasun egoera ere orokorrean gizonena baino okerragoa izaten da, eta kartzela sisteman ez daudenez nolabait ba, osasun zerbitzu egokiak ia dena lantzen da medikalizatzaren bidez. Horra adibidez ere ikusten da, emakume psikofarmako gehiago errezetatzen zaizkiela gizonei baino, eta batez ere lasaigarri gehiago, eta badirudi baita ere, bueno, hori lotuta dagoena nolabait, baditugun genero estereotipoekin. Eta, bueno, esan bezala, zerrenda luzea da, eta, bueno, gauza gehiago ere aipa nitzake, baina, bueno, ez dugu denbora gehiago, baina. Lehen aipatu dudan bezala, bueno, niretzako beti abia puntua da nola baitu lertzea kartzela sistema ez, sexista, androzentrikoa eta diskriminatzailea dela emakumeentzat, eta orduan emakume presoak, bueno, ba, beraien egunerokotasunean, ez, ba, genero diskriminazio pila bat bizi dituzela. Baina, pentsatzen dut garrantzitsua dela nola bait, emakume hauek ez biktimizatzea edo ez pentsatza nola bai sujeto pasiboak direla bizi dituzten ba, arazoen edo oztopoen aurrean.
Horran, uste dut garrantzitsua dela nolabait kontuan hartzea emakume hauek beraien egunerokotasunean alegin asko egiten dituztela kartzela sistemari aurre egiteko eta alegin asko egiten dituztela nolabait bizi dituzen arazo hoe guztiak edo diskriminazio, genero diskriminazio hoe guztiak gainditzeko. Orduan zentzurtan, uste dut hor, badagoela espazio interesgarri bat hitz egiteko nolabait, emakume hauek gauzatzen dituzen erresistentzia praktikez, kartzela sistemak beraientza suposatzen duen hori neutralizatzeko edo horreri aurre egiteko edo alduten bezala jasateko, eta badagoela espazio bat azkenan hitz egiteko emakume hauek duten agentziaz. Hau da, emakume hauek testu inguru horretan daukaten eragiteko gaitasuna edo gauzak egiteko gaitasunak. Kontutan hartuta, esan bezala, badela genero diskriminazio handiko espazio bat edo botere asimetria handiko espazio bat. Beraz, uste dut, inungo momentutan ez ditugu alde batera utzi behar emakume hauek espetxeko testu inguruan dituzten arazo guztiak, baina beharrezkoa dela baita ere baloratzea egiten duten guztia nolabait aurrera jarraitzeko edo gora horregi aurre egiteko. Gainera ere izan delako orokorran gutxi kontuan hartu dugun espazio bat. Esan baita ere, resistentzia praktikez hitz egiten dudanean, ez nagola hitz egiten ari nolabait gauza praktika handiez, ez nago hitz egiten ari motinez edo ihesaldiez, hitz egiten ari naiz, praktika asko zere txikiagoei buruz edo kakotxen artean txikiagoak, beraien egunerokotasunan egiten dituzten gauzei buruz ari naiz, eta mugak mugat, oztopo-oztopo egiten dituzten praktika horietaz. Adibide batzuk ematearren, aipatu ditzakegu adibidez, emakume presoen artean sortzen diren elkartasun eta babes sareak, emakume presoek askotan aipatzen dute, kartzela barruan elkarbizitza oso zaila dela, espazio txikiak dira, oso beteak daude, oso ezberdinak dira beraien artean, eztabaidak ere edo gatazkak ere arruntak dira, baina emakume presoek ere askotan nabarmentzen dituzte, beraien artean nola sortzen diren babes edo elkartasun sare horiek, eta kasu batzuetan baita ere adiskidetasun harremanak. Beraientzat nolabait, funtsezkoak direnak, bai kartzela emozionalki nolabait jasateko, baita ere ekonomikoki bizirauteko, arruntak direlako baita ere arazo ekonomikoak dituzten emakumeak kartzelatan, eta elkarri ere laguntzen diote, eta garrantzitsuak dira baita ere sare horiek adibidez ikasteko, kartzelan bizitzen edo kartzelan bizirauten. Ez nolabait kontutan hartzeko baita ere nola funtzionatu behar den kartzela barruan. Askotan izaten dira, antzekotasun soziokulturalen arabera sortutako sarea, horrela elkartzen dira askotan emakumeak, baina bestelako harremanak ere sortzen dira. Resistentzia moduan ere, nik uste dut interpretatu daitezkeela baita ere, beraien artean sortzen diren truke ekonomiko guztiak. Kartzela barruan baita ere, emakume askok esan bezala arazo ekonomikoak bizi dituzte, eta nabarmena da baita ere gabezia materialak daudela. Horren emakume hauek ere sortzen dituzte baita ere beraien artean, askotariko sareak, kanpotik sartzen diren produktuekin, beraiek sortutako gauzekin, edo baita ere beraiek egiten dituzten zerbitzuekin. Eta modu horretan baita ere, arazoiei nola baita aurre egiten diete. Resistentzia moduan, uste dut ere ulertu ditzakegula baita ere askotan sortzen diren harreman seksuafektiboak kartzela barruan, bai heteroseksualak, bai lesbikoak izan. Harreman horien bidez, emakume horiek ere aurkitzen dute sostengu emozionala, edo aurkitzen dute baita ere nolabait helduleku bat, emozionalki bizi duten horri guztiari aurre egiteko, baita ere beraien desira seksualak edo nahi seksualak baita ere nolabait asetzeko, eta baita ere ekonomikoki bizirauteko. Azkenan, bikote harreman horietan edo harreman seksuafektibo horietan nolabait nahasten direlako osagai ezberdinak. Bai emozionalak, seksualak eta ekonomikoak. Garatzen dituzte baita ere moduak, nolabait kartzela barruan egon arren lortzeko presente jarraitzea kanpoan dauden horien bizitzetan, eta adibidez oso ohikoa da emakume hauek eskulan asko egitea, gauza materialak nolabait egina izaten dituzte, kanpora atera izateko eta kanpoan dituzen horiek nolabait beraien etxeetan izateko. Eta modu horretan aurkitzen dute baitaren nolabait modu bat presente jarraitzeko, nahiz eta presondegiaren barruan egon.
beste resistentzia praktika bat ere izan daiteke idaztera bera, ez? Emakume askok ba idatzi egiten dute kartzela barruan edo bestelako sormen adierazpen batzuk ere. Emakumeentzako bada baita ere modu bat sentitzen duten hori nolabait kanporatzeko, beraien barrena lasaitzeko, komunikazioa gauzatzeko, testu inguru batean onain zuzen ere beraien komunikazio gaitasuna oso murriztua dagon, eta izan daiteke baita ere modu bat estigmari aurre egiteko edo gizarteak nolabait ukatu nahi dien ahots hori nolabait berreskuratzeko. Azken batean, sentitzen duten guzti hori kudeatzeko modu bat. Gehiago ere nolabait aipa daitezke, baina horiek adibide batzuk ematearen. Eta kartzela sistema feminismotik birpentsatzeari dagokionez, nik uste gutxi gora bera orain arte esandakoarekin eta gainontzeko hizlariek ere esan dutenarekin barri eta garbi ikusten dela, zergatik den nolabait ezinbestekoa ikuspegi feminista hori txertatzea, kartzelari buruz hitz egiten dugunean eta beste realitate batzuei buruz ere hitz egiten dugunean. Ikuspegi feministari gabe egiten dugun analisia beti partziala izango da, eta gauza asko eta sujeto asko utziko ditugu nolabait alde batera, eta bizipen asko, realitate asko. Orduan azken batean, analisi oso real eta sakon bat egin nahi badugu, beharrezkoa da nolabait, generoa, lehen ere esan dudan bezala, gure analisien erdigunean egotea. Horrek lagunduko digu baita ere azaleratzen zenbait errealitate orain arte ezkutuan egon direnak edo ez ditugunak kontuan hartu, eta bestelako interpretazioak ekarriko dizkigu edo bestelako gure imaginarioak ere nolabait aldatuko ditu. Eta bukatzeko bakarra esan, orain dikan ere lan handia dagoela egiteko zentzu honetan, baina egia dela baita ere azken urteetan egiten ari direla ikerketak ikuspegi feministarekin, Euskal Herrian kokatuak, kartzela sistemaren inguruan, emakume presoen inguruan, edo gai hauen inguruan, eta esan bezala nez eta orain dikan ere lan handia dagoen egiteko uste dut baita ere oso ekarpen interesgarriak egiten ari direla eta horrengo urteetan jarraituko dutela.